Kaixo artistak, hona gatoz, 54. igarkizunarekin. Gorputza tal bat da. Animatzen zarete asmatzera? Nahi baduzue bideoa pausatu gogoratu. Kutxa txiki bat, aizkoraz beterik. Lore zurien lorategia, lorazaina du gorria. Ez du euririk egiten, ez du elurrik egiten, eta beti dago guztia. Zein da? Berriro. Kutxa txiki bat, aizkoraz beterik. Lore zurien lorategian, lorazaina du gorria. Ez du euririk egiten, ez du elurrik egiten, eta beti dago guztia. Zein da? Ahoa, oso ondo. Asmatu duzu ez da? Gorputza tal bat. Primeran, beitu argazkia. Beno, hurrengor arte artistak.